Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Jostari gatoz gaurkoan lagunok. Asmakizun bat proposatu nahi dizuegu. Parte hartzeko prest? Dagoeneko, badakigu Eusko Ikaskuntzak antolatzen duen Manuel Lekuna saria nori egokitu zaion. Beti ere, 2020 urteari dagokionean. Tazuk? Baoteakizu? Bada pixkanaka eta hainbat ahotsen bitartez, zein egokitu zaionantz asmatzeko parada eskainiko dizugu. Has gaitezen. Gure pertsonaia Gernikan jaio zen, 1958 urtean. 7 urterekin, Eibarrera joan zen bizitzera eta unibertsitate ikasketa garairako Bilbora joana zen. Artean, ordea, gautxorien moduan, Euskaldun berriei eskolak ematen hasi zen. Mertxe Mujika, AEKako irakaslea eta bertako koordinatzaile nagusioia. Gazte ekintzaile sultzua Santutxuko auzoan euskararen aldeko haizea barreiatzen. Ordurako, euskararen aldeko militantziaren arra sartuta zeukan barru-barruraino. Eta Patxi Uribarren eta beste adizkide batzuekin batera jarri zuen martxan Santutxuko gau eskola. Irakasle aritu zen Karmelo Elizako lokaletan. Bestea beste, berari zor diogu hain ezagunak egin ziren euskalduntze eta alfabetatze metodoak. Ardaz komunikatiboan oinarritutako materiala izan zen, eta helduen euskararen irakaskuntzan iraultza ekarri zuten metodoak izan ziren. Ekintzailea zela esan dut, saltza guztietan sartuta, beti pentsatzen zelan eragin euskararen berreskurapenean. Esaterako, euskara klaseen osagarri moduan Santutxuko bertso eskolaren sorreran ere aritu zen. Gaztetatik euskararekiko defendatzaile eta aktivista sutsua izan da saritua. Egiari zor, zientzia eta euskara izan ditu ardatz, besteak beste, ingenieritza industrialean lizentziatua eta doktorea denak. Euskal Herriko Unibertsitatean irakaslea izan da erretiro hartu duen arte 2018 urtean. Baina bien bitartean, Udako Euskal Unibertsitatea sortzeko mugimenduko kide aktiboa izan zen. Kepa Sarasola, EHUko irakaslea eta UEUko zuzendaria. Funtsezkoa izan zen Udako Euskal Unibertsitatearen sorreran. Iparraldeko lehen 4 urtetan irakasle baino etzen. Antolatzaile nagusiak orduan Manes Goyenetxe, Jan Jarritxelar, Carlos Santamaria, Txillardegi eta Xarriton izan ziren. Baina 1977tik aurrera antolatzaile bihurtu da. Larraonako animan zegoen bera. Liburuetan, aurkezpenetan, sailburu batzarretan, futbol partidetan, bersotan, ordutegietako kartelak berak egiten zituen. Diplomak ere bai, txukun eta eskuz. Euskal Herriko Unibertsitateko lorpenetako giltzarri izan da gure lagun ezkutua. Orduan euskaraz ez zegoen ezertxo ere ez. Utopia hutsa zen unibertsitatean euskaraz irakasgai bat edo gradu bat irakatzi ahal izango zela pentsatzea. Zientzi fakultatean, Udako Euskal Unibertsitatean irakasleak trebatzen eta liburuak prestatzen. Irakasleentzako eredu legal propio bat bideratzen, terminologia lantzen eta abar. Azkenean, gaur egun 21 gradu ikas daitezke euskaraz Euskal Herriko Unibertsitatean. Orduko utopia zena, errealitatea da orain EHUn. Sariko epaimaiak unibertsitateko ikerketa eta irakaskuntzaren arloan, euskararen normalizazioari egindako ekarpen garrantzitsua azpimarratu du. Komunitate zientifikoarentzat lexikografia esartzea ahalbidetu baitu, komunikazio globalaren teknologia berrien laguntzaz. Alfontxo Mujika, Eluyar Fundazioa. Hain zuzen ere, hamarkada hortan sortu ziren, besteak beste, 1972an Eluyar, hurrengo urtean Udako Euskal Unibertsitatea, eta 4 urte geroago, 1977an UCEI. Eta giro hortan hasi ziren eztabaidak eta hain zuzen ere materialak sortzeko, hiztegiak egiteko eta giro hortan. Kontua da, orduan esaten zuten, orduko eztabaida ziren gaiak erabiltzeko ohitura bat hartu behar dugu, ohitura hori duen jende multzo bat sortu behar dugu, eta ez da nahikoa hiztegiak egitea, liburuak egin behar ditugu, hori izan zen. Hori guztia sortu joan zen orduan. Eta hor hasi ziren emaitzak. Eta emaitza nagusietako bat izan ziren fisika hiztegia eta kimika hiztegia.
1980an sortuak. Pertsona poliedrikoa izaki, euskara, zientzia eta teknologian burubelarri murgildu zen, baita arlo politikoan ere. Abertzale eta euskaltzalea azaltzen du bere burua eta Gasteizko lehenengo legebiltzarreko kidea izan da. Laura Mintegi, idazle eta irakaslea. Eta arlo politikoan, bere konpromisua, gizon positiboa da, beti aurrera begira. Bere bizitzan zehar, 11 testu eta idatzi sortu ditu. Horien artean, 18 liburu, 22 liburu kapitulu, 32 artikulu zientifiko eta 17 artikulu luze euskal gaiei buruz. Etorri handiko gizona bera, Santutxuko auzoan bizitza egina. Mintegi. Batez ere nik bi hitzetan laburbildu beharko banu zer den JR, nor den Joserra, nik esango nuke dala lehenik eta behin gizon disiplinatua. Hain disiplinatua ezen galdu egiten duenean, eta gehienetan galdu egiten zuen asanblada guztietan, hala ere egiten zuen gehiengoak agindutakoa, gehiengoen iritziak markatzen zuena. Beraz, disiplina, lehenik eta behin, bere iritziaren eta bere gogo edo nahiaren gainetik, beti taldeari begira. Eta gero bigarren hitza da koherentzia, gizon koherentia da. Bere etxe kalte bada ere, hau da, bere buruaren kontra aritzen bada ere, koherentziak markatzen badio bide bat, horri ekingo dio buru belarri atzera begiratu gabe. Orduan, horrek esan nahi du, hori, maitagarria bihurtzen dela beti. Entzule, dagoeneko buruan izenik ez baduzu jirabueltan, guk emango dizu azken arrasta. Jose Ramonek erretiro hartu zuen 2018an, baina ez da geldirik egon. Wikilari sutsua da bera, eta unibertsitateko bizitzaz haratago, beti egin duena egiten jarraitzen du. Sortzen, euskaratik eta euskaraz. Bai, bera, Jose Ramon Etxebarria da. 2008ko urrian, Eusko Ikaskuntzaren Manuel Dekuna saria irabazitakoa. Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa.